Lehenik eta behin, klabe publikoa kopiatzen dugu ruta. Lehenko SCP egiten dugu eta gero kopiatzen dugu ruta osoa. Eta gero, ipintzen duguna partekatu beharko dugun. Hori ipintzen dugun onda ruta osoa, gure klabe publikoa. Eta orain nola partekatuko dugun SCP bitartez. Ipintzen dugu non nintzeko dugu gure klabe publikoa, kasu honetan jaun administradorean, eta eskatzen dugu pasaitza, eta ipintzen dugu pasaitza. Eta partekatzen da, orain dugaz gure makinara, eta egiten dugu LS konprobatzeko kopiatu dela, eta orain kopiatzen dugu .sh barruan autorizatkezera. Amaitzeko, egiten dugu kat konprobatzeko ondo kopiatu dela, eta egiten dugu restart bat SSH dela, eta amaitu dugu.